Kaixo, ongi etorri gaurko gure zailo honetara eta mil esker saren bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Eta jakina, eskerrak ere badoaz gure gaurko zailo honetan eta oso bereziki gure bidatuak izanen diren Martin Sirreguan eta Maialen Iriarte hain zuzen gurekin izango ditugu eta oso eskertuta gaude beraz. Biak bai Martin zein Maialen kazetariak dira, Maialen telebistan aritua da urte luzez, Eta beraz, eskatuko diote zorrotzegi ez epaitzeko gure jarduna, bereziki nire atrebentzia hau. E, Europa ezkerretik mainguruen helburua e, Europan eredugarriak diren politikak mai gainean jarri eta Euskal Herrian horiek aplikatzeko aukerak eh, esploratzea da. Sai honetan Europa eta ezkerraren etorkizuna e, jorratu nahi dugu Eta, bueno, esan beharra dago, Euskal Herria Bildu Europako Parlamentuko ezkerraren taldean kokatzen duela bere burua, eta hor erronka ugari partekatzen ditugu talde parlamentarioa osatzen dugun alderdi eta delegaziok, eta orain COVID-19 testu inguruan inoiz baino beharrezkoagoa da gizarte justuagoak eraiki eta zerbitzu publiko sendoak bermatzea, ezkerrari baitagokio esan genezake lidergo hori hartzea, ez? Bai komunitatea sendotzearen erronkaren bidetik zein erakunde publikoen kudeaketari dagokienez. Lehen esaten nuen bezala, honi guztiari buruze aritzeko bi gonbidatu apartak ditugu gaurko saioan, batetik Martin e, Good Morning Martin, kazetaria bokazioz eta ofizioz, Alemaniako dielinke alderdiko Europa diputatua da 2000 ko azaroaz gerostik, eta Europako ezkerreko talde parlamentarioaren kopresidentea da. Gai ekonomiko eta monetarioetarako batzordeko, eta barne merkatua eta kontsumitzaileen babeserako batzordeko kidea da, eta besteak beste Rosa Luxemburgo Fundazioaren Bruselako Delegazioaren buru aritu da Europar diputatu aukeratua izan aurretik. Eta bestetik maialen iriarte, e, arte, bokaz, kazetaria, bokazioz eta ofizioz ere bai, urte luzez Euskarazko kazetaritzan erreferente e, nagusitako bat izan da gurean, herri irratian lehen da bizi, eta ere aritu da lanean jakina informazio eta iritzia jorratzen dituzten saioak gidatzen. Eta 2000 eta saltoa eman zuen politikara, eta Euskal Herria Bilduren aurpegi ezagunenetakoa dugu. Euskal Herria Bilduren gazteizko lege biltzarreko bozera maila da, Eta orain, denok dakizuen moduan, Euskal Herria Bilduren lehendakari gaia datorren ustaldiaren amabiko hauteskundeetan. Tira, gehiago luztatu gabe, e, emango digu aziera beraz gaurko mainguru e, honi. Proposatzen dizuet e, ezkerraren egoeraren ingurua solastea esan bezala, bai Europan zein Euskal Herrian, eta iruzpalau gai plazaratzen e, joango gara eta bakoitzaren inguruan interventzio bana egiteko aukera izango duzu. Eh? Interventzio bakoitza bos minutu inguruko. Bueno, beraz, hasiko gara eh, kokapen orokor batekin, ez? E, kokapen hori hasteko planteatuko genuken eh, gaia, ez? Izango litzateke eh, ezkerraren egoera, zein egoeratan aurkitzen eh, gara, horri dagokionean, zein balditzatan iritsi da ezkerra gaurko egoera honetara, Eta eskatuko nizueke, e, COVID-ak eragindako egoeran ez sartzea utziko dugu bigarren, e, bigarren e, e, zera, e, txanda e, baterako. E, ze baldintzatan iritsi da ezkerra gaurko e, egoera honetara. E, e, eta hasiko gara, maialen irutzen baldin mazitzu Martinekin. E, zer esango zen diguke Martin beraz perspektiba Europarretik. Europako ezkerra anitza da baino ze printzipio partekatzen ditu? Nola iritsi da Europako ezkerra azkeneko hauteskunde Europarretara? Lehenik eta behin ezka herrik asko, gombidapen honen gatik pozik nago. Partekatzen ari naizelako denbora hau, naiz eta urrunetik izan. Ezkerreko Europari dago kionez eta ezkerreko taldea parlamentuan noski e tradizio desberdinetatik dago eta e, destingulo desberdinak ditugu. Europako parlamentuaren e, ekialden eta, e, eta mendebaldean egukutugun altxor bat dugu tratatu behar dugu We are not only facing uh, now the coronavirus crisis with all its repercussions on the economy and all the crisis. So, uh, uh, we are also facing times of crisis when it comes to, let's say, the environmental crisis, when it comes to the crisis of democracy or to the crisis of institutions, when it it's comes to humanitarian crisis in the Mediterranean or at the external border. Mediterranean, mugei dago kienez, kanpoko mugei dago kienez, Europako mugetan, beraz hori guztia dugu aurrez aurre, zaurre, eta horre guztiak ondorioak izango ditu, ondorio argiak izango ditu, arloan, ekonomika ekonomikarloan, izan ditu jadanik azken urteetan. Beraz, guk horri guztiari erantzun bat eman behar diogu, erantzun oso bat eman behar diogu, erantzun orokor bat gainera. Guk proiektu komun bat behar dugu, erantzun al izateko horri guztiari kapitalismo autoritario honi aurrean dugun honi. Beraz, horretan saiatzen gera ezkerretik Europako Parlamentuan proiektu mota hauekin, eta egia esan oso pozik nago, taldearen parte izateaz. Eh, maia lehenia eskainiko diogu irakurketa hori izteko Euskal Herriko perspektibatik. Zure ustez, eh, eh, Euskal Herria, Ezkerra, Egoera, non dik zenioke bai alen? Ba, nik helduko nioke Martinik eginduen diagnostiko hori oso partekatuz, ezta. da? Ez dut uste Euskal Herrian kokatu gaitezke nik eh, irla batean bezala eta Martinek mai gainera ekarri digun eta egin digun diagnostiko horretatik at. Eta Euskal Herrian ere ezkerretik begiratuta, badauzka guain bat erronka, Euskal Herria bildu kaskeneko urtetan, behin eta berriz landu dituenak, batez ere, erritarrei erantzuna eman alizateko, erritar guztiei erantzuna eman alizateko inor bazterrean utzi gabe, baina eh, ba, adibidez Martinek Mediterraneoko krisia jarri dugu mai gainean ez da guk ezin dugu horretan ez ikusiarena egin horren parte gara gu ere ez da eta orduan e, iruditzen zaidana da eskerrak eman behar dituen erantzunak izan behar direla hori jendea erdigunean jarriz eta jendea eta gizartea E, berdintasun egoera batean e, bideratzeko moduko politika publikoak eginez ni adibidez eta momentu honetan Araba Bizkaia eta Gipuzkoa sarituko naiz Euskal Herriaren zati baten inguruan, ezta? Da? Badago datu bat bereziki kezkatzen nauena eta e, azken e, urte erdiko datua da, ezta? Da? mila pertsona baino gehiago daude une honetan pobrezia mailan edo pobrezia marrara iritsita Araba Bizkaia eta Gipuzkoan eta badira 300 mila bat pertsona edo zein arazoren aurrean arazo horri aurre egingo egiteko zailtasunak izango lituzketenak, ezta? E, nik ikusten dudana da e, Europako herrialde batek ezin duela utzi bi abiaduratako E, gizarte bat eraikitzen baldin eta benetan e, pertsonez hitz egiten ari baldin bada baldin eta benetan ongizatea hitz egiten ari bada eta be, baldin eta benetan demokraziaz hitz egiten ari baldin bada ezta eta hori errealitate bat da Araba Bizkaia eta Gipuzkoan baina oro har uste dut gure funtzioa dela herritar guztiak ongiba bestea eta horretarako e, politika publikoak indartu behar ditugu azken urte hauetan Araba Bizkaia eta Gipuzkoan oso atzera egin dugu sosungintzan, hezkuntzan eta gizarte batentzat oso zentralak diran politika publiko horietan aurrera egin behar dugu, irauli egin behar ditugu egoera horiek. badauzkagu er erronka handiak krisi klimatikoari dagokionez eta krisi klimatikoak eskatzen dizkigun erronka horiek, adibidez, hemen Euskal Herrian dugun industria sarearekin uztartzen eta mm, etorkizunerako industria sare indartzu hori krisi klimatiko honi eman behar dizkiogun erantzunarekin uztartzen. Eta horiek guztiak konbentzituta nago ezkerretik eta ezkerretik bakarrik etorriko direla, gainerakoan ikusten dudalako, bueno, ba, beti daudela beste batzuen interesak, gehiago dutenen interesak, bankaren interesak, lehen esten dituzten politikak. Eta uste dut egoera hori berehala, irauli beharrekoa dela, eta ezkerretik bakarrik egin daitekela, eta hori da Euskal Herria Bildutik egiten dugun diagnostikoa, eta Euskal Herria Bildutik bultzatu nahi duguna noski. Bai, esan genezake oso nabarmen gelditzen dela eskerrak eh, bazituela e, eh, kezka ugari eta egin behar ugari COVIDaren e, eh, heldu heldu aurretik, baina momentu honetan eh, eskutartean daukagu Covid-19ak eh, utzitako, utzitako egoera, eh, ez? Eh? Eh, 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 eta beraz horri aurre egiteko proposamenak gizartea eta sistema eraldatzeko erronkak testu inguru berri berri honetan, eh, Zein da zuen ustez ezkerrak testu inguru berri eh, honetan duen eh, erronka zehatza? Ze aportatzen du ezkerrak gudeak eta eh, publikoan adibidez eh, egoteak? Ze ideia azpimarratuko zenukete COVID, eh, post-COVID eh, garai eh, hauetarako? Zuretzan txanda, maile. Bai, ba Covidaren pandemiak Euskal Herria era oso oso berezian kolpatu du, ez da? Oso eskendatoki larri baten aurrean kokatu gaitu eta munduan horrelak gertatu baldin bada ere Euskal Herriko datuak eta orain Araba eta Bizkaia, Araba Bizkaia eta Gipuzkoakoak zehaztuko ditut benetan beldurgarriak izan dira. Araba Bizkaia eta Gipuzkoan irurogeita amairu hildako izan dira eun mila biztanleko. Zazpireun da hogeita marrildako milioi bat biztanleko sekulako e, datu beldurgarriak direla esango nuke ez da. Momentu honetan beste agerraldi txiki batzuk izan ditugu, badirudi kontrolpean daudela, baino argi dagoena da, urte batzutan edo denbora batean behintzat, e, bueno, ba, pandemia honek karri dugun krisi honetan e, bizitzen ikasi beharko dugula. Bizitzen ikasteko badago datu bat niri esan guratsua iruditzen zaidana, eta hain zuzen ere, banara mana esatera zegarrantzitsuak diran gu kaspin nahi ditugun politika publikoiek eta publikotik egin daitekeena. Eh? gure ustez, eta Euskal Herria Bildun behin eta berriro azpin dugu, oso garrantzitsua dela pandemiarekin elkar bizi behar dugun honetan, pandemiari aurre egiteko Testak egitea masiboki herritarren artean eta mm, test horien eta gaixotasunaren nondik norakotasuna jarraitzeko gaitasuna izatea. Adibidez Alemanian Martin... E, mm, hogeita bost mila pertsonako bost pertsona jarri dituzte lan hori egiteko. Hemen, Araba eta Bizkaia eta Gipuzkoan hogeita hamalau pertsona jarri dira guztirako. Alemaniako datuak kontuan hartuko bagenitu eta Araba Bizkaia eta Gipuzkoara ekarriko bagenitu beharko genituzke berreunda berrogeita e, barkatu bostehun bat pertsona lan hori egiten egia da, horiek e, bereziki jarritako pertsonak direla eta lehen arretak medikuntzan eta lantegietan mutuek hemen mutua deitzen ere e, egiten dutela gaixotasunaren jarraipena, ezta? Baina gaixotasunaren jarraipena era kirurgikoan egin ahal behar diren baliabideak asko ere handiagoak dira. Eta hori da iruditzen zaidana, ba hemen ez dela egin eta ezkerretik Euskal Herria bilduk e, bizan balu e, krisi hau kudeatzeko gaitasuna dudari gabe hortan e, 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 ba, handia jarriko genukela. COVID-e meretziak -19 panorama hau utzi digu gutxi asko, e, eta utzi digun beste gauza bat da, e, argitan utzi du, eta berakutsi dizkigu dagoeneko sistema jasaten arizan kosturak. E, dagoeneko guk egiten genituen diagnostikoak oso argitan utzi ditu. Gu esaten ari osasun arloan egin beharreko inbertsioa asko zere handiagoa zela. Izan ere araba bizkaia eta gipuzkoan Europar batasuneko, hogeita sortzien batasuneko batazbesteko tik ba, erdira, erdira pasatxora iristen gera. Batazbestek e, Europar batasunean osasun gintzan eguneko zazpiko inbertsio egiten baldin bada guk lau koma bederatzi ingurukoa egiten dugu. E, Ezkuntzan eguneko geita irugeiagoko inbertsio egin beharko genuke Europako bataz bestekora iristeko. Eta iruditzen zaiguna da Horietan guztietan, azkeneko urte hauetan e, denbora bat galdu dala eta batez ere privatizazio egoera batera jo dela eta eh herritar guztiei berdin erantzuteko e, gure instituzio publikoak asko ahuldu egin direla. Egon dira murrizketak, egon dira badibidez e, ba, dibidez osasun gintzan oe zenbakitan murrizketak, eta harrapatu gaitu pandemia honek era horretan, ba, bueno, e, e, zera zerbitzu publiko ahuldu batzuen aurrean, ez Hori aurretik ikusten genuen, uste dugu pandemiak e, kostura horiek asko ere argiago utzi dituela, bai bi arlo horietan, bai industria bai e, krisi klimatikoari dagokionez, bai E, kultura arloan, bai izgure izkuntzaren arloan, ongi dakizun bezala guk e, izkuntza gutxitu bat daukagu, e, e, eskolak garrantzia hundia dauka hizkuntza e, izkuntza hori sustatzeko eta horrein konfinamentu garaian egon gara denboretan, egon dira e, ba, eunka edo milaka aur ez duten dakalako e, kontakturik izan izkuntzarekin, ez da? Beraz, badira hainbat eta hainbat neurri, naita naiez nahi ez erakunde publikoetatik eta zerbitzu publiko indartsuetatik hartu direnak eta hoiek e, ezkerretik baino egingo ez direnak orain arte esperientziak gainerakoan kontrakoa erakutsi digulako. Me esker e, Maialen. Eh Martin zuregana joko dugu hain zuzen e, zu Europako Parlamentuko GUE/NGL ezkerraren taldeko kopresidente eta gero bestetik e, esperientzia luzea daukazula Bielinke alderdiaren e, bidez alemaniako bizitza politikoan eta beraz eta eskarmentua daukazue ere bai alemaniako instituzioetan. E, Ustatuko letxe eguke e, zure haotxetik kontatzea zein den COVID, COVID-aren garai honetan eta eragin sozioekonomikoa dagoeneko handia izaten ari den honetan, zeintzuk diren GUE, NGL, Eskerraren taldeak egiten dituen proposamen nagusiak eta gero hortan ere nola ikusten duzu nola ikusten duzun instituzio publikoek egin dezaketen kudeaketaren norabidea. Eskerrek asko, Fernando, uh, eskerrek asko eh, eskerre esan duzun galdera horregatik, ez ideia eta galdera oso interesgarria eruditu zait. Baiaren eka arrazoia handia du esan duen guzti horretan nere iritziz egoera honetan, egoera hau ho ezin genuen aurre ikusi, ez ekonomia mailan, ez gizarte mailan, guk ondorio ikaragarriak biziko ditugu etorkizunean. Ikusten dugu zerbitzu publikoak privatizatzen ari direla gero eta gehiago, gero eta murrizketa gehiago daude. Eta Uste dut horrek away... eraman behar gaituela zerbait ikastera. Ondorioak atera behar ditugu ikasi egin behar dugu egoera honetatik, maila guztietan gainera eta arlo guztietan, noski. Europar bat asunean, Europako batzordeak esate baterako gomendioak landu ditu gai honen inguruan. Badira gainera, egoera desberdinak, estatukide desberdinetan, guztiok ez du, dugulako eragin berberak izan pandemia honetan, eraginak desberdinak izan dira noskin. Ogeita sortzi herri alde hauetan. Eta beraz, gaur inoiz baino garrantzitsuagoa da aztertzea behar bezalako proposamenak zintzuk diren. Hor egon behar dugu, arazoaren erdigunean egon behar dugu, eta herritarrei eskeni behar diegu, behar dutena, ase egin beretugu eskatzen digutena. Bestalde, lagundu egin behar diegu ekonomia haulenei eta eragin latzenak jaso dituzten ekonomiei. Aiei lagundu behar diegu ezkerretik. Eta e, zoritxarrez uste dut hori ez dela horrela gertatzen ari. Behar dugu erantzun solidario bat erritarren aurrean. Eta erantzun solidario hori izan ordez, ez eta galtzen gara, maileguetan, ekredituetan, eta beste arruzi batzuetan galtzen dugu denbora, baina kontutan izan behar dugu zintzuk diran aurrean ditugun erronkak, eta zintzuk diren etorkizuneko erronkak ere bai. Gainera, egoera hau erlazionatu egin behar da Europar batasunaren transizio berdearekin. E, denok gaude horretan murgiluta transizio horretan, ze horrek aldatu koduelako etorkizunako ekonomia, etorkizuneko mundua, e, transizio e, berde horrek aldatuko du. Beraz, aurre egin behar diegu erronka horiei denok batera, denok elkar hartuta. Eta ez ditugu kuestio makroekonomikoa kontutan izan behar bestere gabe. Prosperitate politika horiek bukatu egin behar dira behar dugu beste zerbait, zerbait diferentea, zerbitzu publikoetan inbertitu beharra dugu lehenik eta behin. Eta horrela, erantzun emango diegu erronka zail haue guztiei. Bestalde, asko hobetu behar ditugu gure osasun sistemak. Zalantzari gabe, baina gaina ere, gainera Erritarrik biz dituzten ego ere aurregin behar diegu pobrezia egoak esaate baterako gerota handiagoa zabaltzen ari dena. Eta herritarren parte handi bat oraindik ere pobrezian bizi da eta hori onartezina eruditzen zait eta gainera ezkerretik begiratuta batik bat. Gustatuko litzitzaidake gainera. Hemen, adieraztea, eta zuei azaltzea, hau estela, ez, ez dabaideta antzuetan galtzeko unea, konponbideak harpitu behar ditugu gizartearen zat. Eta behar dugu gainera elkarrekin lan egin. Hau da, aldatu egin behar dugu egoera no, hau denok batera. Martin, eh, eskerrek asko, zure, zure itzen eh, gatik. Eh, maialen, Martinek ez azaldu ditu hori deia batzuk, eta bai, hor eske... zentroa jarri du, bai, eh, bate, kontu zerbait ditu. Martinek esan duen gauza bat asko interes, eh, interesatu izan zait, ez da, denak elkarrak tuta egin behar diogula em, egoera honi aurre. Izan ere, ez da bakarrik nire ustez zer egin behar dugun, bezik, eta nola egin behar dugun ere garrantzitsua da, eta hor iruditzen zait, gobernantza ere du ez hitz egitea ezinbestekoa dela. Hain zuzen ere guk gaur hartuko ditugun erabakiak ez direlako e, guretzako bakarrik izango. Oso <coughs> hartu behar dugu, guk gaur hartuko ditugun erabakiak urrengo generazioi ere eragingo diela. Beraz, erabaki hauek hartzeko garaian, eta denok batera hartu behar ditugula esateko garaian, iruditzen zait gobernatzeko moduak aldatu egin behar direla. Eta asko begiratu behar diogula e, indar komunitarioari, ezta? Eta orduan, e, mm, alderdi politikoetatik edo formazio politikoetatik bultzatu behar duguna da baiteko elkarrizketa bat beste gainerako eragileekin, eragile sozial, sindikal, empresarial, beste alderdi politikoekin eta baita herritarrekin ere. Uste dut herritarrek kontzernituta sentitu behar dutela aldaketa honetan. Aldaketak edo hartzen ditugun erabakiak elkarrekin hartuak baldin badira edo aliketa adostasuna hundiena e, baldin badaukate herritarroiek ere askoz ere era demokratikoagoan jasoko dituzte herritarroiek ere askoz ere identifikatuagoak sentituko dira erabaki hoiek egikaritzeko orduan, ezta? Eta herritarrak aipatu ditudan honetan iruditzen zait oso garrantzitsua dela herritarrei galdetzea herritarrek kasu batzutan eta gai batzuren inguruan e, bereien iritzia, bereien erabakitzeko eskubidea izan behar dute, ezta? Ezta bakarrik lau urtero bozka emanez egin beharreko ariketa bat nere ustez, esaten dudan bezala orain momentu honetan hartu beharko ditugun hain bat erabaki izango dira e, gure generazioari eta ondoko generazioi e, eragingo dieten erabakiak eta zentzu horretan herritarrekitza eta erabakia izatea ere iruditzen zaite zein beste egitekoa eta zentzu horretan gobernantza moduak eta demokrazia egiteko eta ulertzeko moduak aldatu egin behar ditugula. Oso ondo, eskerrek asko. Maialen, arazo bat daukat eta zurekin eh, konpartitu nahiko nuke. Begira, Europako Parlamentuan konturatzen ari gara eh, erabakiak hartzerakoan estatuek duten episua ikaragarria dela, ez? Eh, adibidez, orain momentu honetan COVID-19 -e kontu guztiak direla eta badakizu badagoela Europa epakete, e, europarren pakete zabal bat. Edukietan ez da horren sartuko, baina bueno, funtsa horiek badaude, baina adibidez funtsa horiek e, etorriko dira e, estatura Madrilera zuzenean eta gero Madrilek erabakiko du ze kantitate, ze konzeptutan eta ze baldintzapean Etorriko, etorriko diren ona Euskal Herrira. E, nola josten da, nola josten da bizitza kalitatea herritar guztiei zabaltzeko naia eta e, nola josten da hori Europan Estatu bat e, Estatu propio izateko beharrarekin. Bueno, argi eta garbi dagoena da Euskal Herria bildu alderdi independentzia zale bat dela guk Euskal Republika, independente baten aldeko aldarrika egiten aldarrikapena egiten dugu eta eta horixe da nahi duguna, ezta? Beti ere herritarrek e, erritarren oniritzi demokratikoa jasota nola ez. E, pandemia honek eta orain bizi dugun krisi honek egunero erakusten diguna da argi eta garbi krisi oni eta pandemiari gaitzari berari aurre egiteko modurik egokiena txikitik zirkulo txikienetik dela ez, ta? eta. Norberak ezagutzen duela bere komunitatea, norberak ezagutzen dituela bere baliabideak inork baino hobeto e, krisiari aurre egiteko. Krisi honek hiru eskenatoki nagusitan jartzen gaitu, krisi sanitario bat, krisi ekonomiko bat eta krisi psikosozial bat nola baita esateko ez da, eta hori erantzuteko dudari gabe txikitik erantzute askoz ere e, erantzun eragin korragoak emateko modua dela iruditzen zait, hori alde batetik edozen kasutan gure kasuan bi estaturen artean dagoen herri honetan Ikusi dugu bai Frantziak, baina bai batez ere Espainiak tradizioz bere jarrera berzentralizatzaile hori e, berriro ere mai gainera ekartzeko eta berriro ere aplikatzeko beharra izan duela, ezta? Eta krisiaren aurrean berzentralizatzera joan dela naiz eta argi ikusi txikitik askoz ere erantzun egokiagoa eman genie zaiokela krisi honi agerian utzi duena azken batean krisi honek da estatu bat, estatu baten beharra. Estatuek dutelako hain zuzen ere, e, bueno, erantzukizuna izateko aukera, erantzuna emateko aukera eta ez beste batzuren bidez e, zer kudeatuko dezun, nola kudeatu al izango dezun, e, zalantza permanente hori izateko aukera, ezta? Eh, Fernando ditu Europako funtsak, baina Europako funtsak e, Espainiak zabaldu zaken beste zenbait funts ere hortxe daude edo hortxe dago adibidez e, bueno zenbat e, e, zorpetu gaitezke herri hau zenbat zorpetu daiteke ba agian e, euskal herria zorpetu daiteke bare baliabideen eta bere beharren arabera eta e, erabakita zertan zorpetu nahi duen ez da? eta bueno erabaki hoiek guztiak beste batzuen baitan daude ordan ikuste dudana da krisionek ere beste kostura bat argitan utzi duela, Euskal Herria Bilduk beti maigainera ekarri, ekarri, mai ekarri duen hori ezta, eta da, Estatu bat izatea beharrezkoa dela eranetako egoerei aurre egiteko eta erritarrei erantzun egokiak eman alizateko. Azkeneko lagurtetan, zentzu honetan eta Espainiarekiko harremanean Eusko Legebiltzarrean lan handia egin dugu, E, bueno, ez ditugu lortu nahi genituen besteko emaitzak, baino lanean jarraituko dugu, gure helburua hori Euskal Herrepublika independente bat, konfederatua, Nafarroarekin, Iparraldearekin, egoera ikusten dut bezala gure kasuan ez da erraza, bi estatu eta estatu baten barruan bi komunitate autonomo ezberdinen arteko lanketa bat egin behar delako, baina guk egunero egunero lan egiten dugu Euskal Republika baten alde, iruditzen zaigulako Euskal Republika batek horiek eman diezazkiela erantzun egokiak bere herritarrei inor bazterrean utzi gabe. Martin, eta saioa borobildu bukatu aldera, azkeneko galdera bat zuretzat. E, COVID-19 krisiari aurre egiteko funtsa Europarrak aipatu ditugu, hor daude, ez da sutsua gertatzen ari da, oraindik itxita ez dagoelako, ez, Europar kontseiluak ez du azkeneko erabaki hartu. Eta horren testu inguruan fantasma zaharrak berpizten ari dira, bakizu, mutualizazioaren, aferaren e, e, ari da, ez? Iparraldeko estatua beratxak, egualdeko herri e, pobren kontra, e, eta, bueno, modu horretan integrazio Europarraren josturak e, agerian e, geratzen ari direla esan genezake. Nola ikusten da Alemaniatik hau e, guztia? Zer ikuspegi nagusitzen da Alemaniako ezkerran honen e, inguruan? Well, not surprisingly so, I guess my Baya. vision uh, is uh, nuke Alemanian. Ikuspegia era bat desberdina dela. Ze bestela, en bueno, e, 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 estatuki den e, estatu, estatu estatu artean ere egoera desberdina da, bestela eadostasun batera iritzeko ginen lehenago. Eta ez da horrela. See, only, let's say um uh, ask The Beraz, esango nuke, for the, uh, from the 1st of July. esango nuke, beharrezkoa dugula Alemanian konponbide bat eta errekuperazio plan bat abian jartzea. Baina noski, e-plan horre kontutan izan behar ditu eskualde eta sektore haulenak eta erain handia izan dutenak eta konponbidak eskaini behar ditugu alik eta bizkorren. Horixe da nik e, Alemaniako gobernuari eskatzen dio dana, ze horixe da behar duguna, plan bat, berala abian jarriko dena eta erantzun bat emango duena. Baina baita ere badugu krisi sozial bat Alemanian, jakina. Eta ezin dugu aztu pobrezia hor dagoela. Pobreziak Europar batasun oso eragina. Eta gero eta handiagoa den arazoa da, zer esan nahi dut. Arazoa ez da inongo momentutan harindu, aurrera jarraitzen du. Eta uste dut hori dela arazorik garrantzitsuenetakoa da handiena momentu honetan. To the in the Mediterranean. We allow the gainera, Mediterraneoko Mediterranean Mediterranean Mediterranean. egoera dugu, er, arazo hori konpondu beharra dugu, bai ala bai, eta gainera alik eta azkarren. Eta gainera ahotsa altsatu behar dugu Europar Parlamentuaren aurrean eta edozen erakundeen aurrean ze konponbide bat behar dugu Oantxe momentuan emango den konponbide bat. Here in Maybe to the regions... Buk, Alemanian hiru gobernu eh, eskualdeko gobernu ditugu eta hiru gobernu horietan gaude. Prime And uh, those regions where progressive governments were able to also decide on how to handle the coronavirus crisis and the outbreak were capable actually of supporting, for instance, um, vulnerable people. And they did that. Gobernu progresistak dauden eskualetan asko zer erantzun hobea eman zaio COVID-ak eragindako egoerari. So Erritarri asko zer hobeto lagundu zaie eskualde horietan gobernu progresistak daudelako hain zuzen ere, eta hori xe da guk eman behar diguna. aukera Haukera hori eman behar digun. Beraz, bai, badago aldea egia esan, badago e, aldea gobernua zein den. Beraz, esaten duzuen guztiak e, badu bere zentua. Okay, okay, Bueno, esker, Martin, e, zure hitzen gatik, e, maialen beste hainbeste, eskerrik asko. Yes. Eta, bueno, horren bestez, eh, saioaren e, bukaerara e, iritsi gara. Eh, esan bezala, eskerrik asko, berri horren, Martin Sirdeuan eta maialen irarteri, plazerra izan da zuei entzutea, benetan. Eta eskerrik asko, saretan e, ikusle zaituztegun eh, guztioi. Zain du zaitezte eta urren arte.